Bilbok badu bere gorria, bere gorri partikularra. Mexikon ere badute euren gorri mexikarra, Mexikoko Arte Ederren Museoak izenburu hori jarri dion erakusketa antolatu du, kotxinila artean gorri mexikarra, eta pigmentu horren ekoizpen zabalkunde eta garrantziaren inguruko jakingarriak bildu dituzte. Paperean, oialetan edo egurrean ere erabili izan da pigmentu hori kotxinilatik ateratako kolore edo tintea. Gainera oso ezaguna zen baita Espainiarren konkistaren aurretik ere, kotxinila intsektu bat da, baina intsektu horretatik kolorea zelan ateratzen den hori da galdera. Galdera hori Maria Goñi margolari eta pintura irakasleak erantzungo digulakoan gaude. Maria, arratsaldeon. Arratsaldeon, kaixo. Mexikoko kultura ezberdineko kotxinilatik atera dute gorri kolorea edo grana, hori nola egiten da? Bai, baita entzun egiten da Carmin Garantza izenarekin, kolore hori, eta egiten zen modua aintzinean bazen hori kotxinila hartu eta lehertu edo horrelako zeozer eta ateratzen den gorriarekin pigmentu atera. Bai, gure limoi ondoak ere kotxinilak izan ditu, zapaldutakoan oso kolore gorria geratzen da. Hori da. Baina gorri hori zer da, odola? Odolaren antza, bai, hori izango litzateke nik uste. Bai. Ze azken finean, Carmin de Garantza kolorea horren antzekoa da, orduan nik esango nuke bai odola dela, baina ez nago horren ziur ere, Garestia izango da, ez? Gorri kolore hori, kotxinilatik ateratako bai, gaur egun, badira bi modu, batez ere, lortzeko kolore hori, bat sintetikoa dena, eta petroleotik hartuta dagoena, eta bestea kotxiniletatik hartutakoa, eta, azken finean, intsektuak txikiak direnez gero, prozesua ere garestia izaten da. Maria, hemen Aitor Cabrera daukagu Bilboko estudiotan, Durero enpresa ezagutzen ari gara, Albert Dürerrien omenez du izen hori, noski, euren enpresak. Errenazimenduan nola moldatzen ziren margolaria koloreak lortzeko, gorria igual kotxinilatik, baina adibidez urdinan ondik ateratzen zuten, urdin pigmentua? Bai, urdin iluna adibidez, ukitu magenta duenak, hartzen zen harri bitxi batetik. Lapislazuli izenekoa. Orduan oso zaila zen ere lortzea, ze azken finean adibidez Indian egoten zen, eta igual beste lekutan ere baino bertara joan behar izaten ziren, lapislazulia hartu, eta gero, ziren asko egongo ere, eta landu ez gero, txikitu ez gero, lortzen zuten pigmentua. Eta, margoak egiteko modua, margo guztiak daukate pigmentu berdina, ze azken finean pigmentua da hautsa, kolore batekoa edo bestekoa. Eta bere izten duenak izaten da aglutinatzailea. Hori da forma ematen diona, ez? Esaterako adibidez olioa, teknika oso arrunta dena, olioa lortzen da pigmentua eta olioa nahaztu. Linaza olioa, bereziki. Orduan, modu horretan lortzen dugu teknika. Mota bat edo bestea. Gorria eta urdina aipatu ditugu, baina adibidez urre kolorea urrearekin lortzen zen? Benetako urrearekin? Bai, modu horretan lortzen zen. Gaur egun ere ikusten dugu adibidez. Zeizenarekin zehazki, baino... pan de oro, ez? Ezagutzen duguna edo horrelakoa, bai. Eta egiteko, azkenean... oso moldagarria denez, urrea, ez dirudi, baino moldagarria da. Orduan, hori, azken finean, egiten zuten xafla oso fin bat, eta hori erabiltzen zuten, adibidez hartzeko, santuen aureola hortan, eta horrelakoetan. Oso garestia zenez gero, normalean ordaintzen zuena eliza izaten zen. Horrantz emango da, ez? Nor zuen baliabiderik eta nork ez? Erabiltzen ziren kolore eta pigmentuen arabera? Hori da, pigmentu oso merkeak zirenak, ziren lurretik ateratakoak. Eta hementxe ikusten da desberdintasun handia. Gehiengo lurrak ekartzen ziren Italiatik. Eta hartzen zuten lekuaren arabera, bertako izena jartzen zioten. Adibidez, igual ezagunena izango litzateke
siena kolorea, igual norbaitek entzun du, sienatik, ekartzen zutelako horren erresa. Eta baita, Veronako gorria ere badugu, adibide moduan, eta, alakoak, bai. Zentzu honetan, lurrak ziren gero ere, askoz ez merkeagoak ziren ere. Maria Goñi, noengo kulturretxean pintura klasea ematen utziko zaitugu? Mila esker. Eskerrik asko argibide hauengatik, Maria. Zuei. Aio. Bai, agur.